Hamsterrak. Ornodunak dira, hezurrak dituzte. Ugaztunak dira, jaiotzean amaren esnea hartzen dute. Agur! Askariak dira eta fruitu lehorra jaten dituzte. Masaketan bi portxa dakate. Eramateko janaria. Lakailea. Bigoteak luzeak dituzte eta begiak beltzak dituzte. Irearik gabe jaiotzen dira. Txapalak luzeak dituzte jateko eta kaiolatik igotzeko. Gaueko animaliak dira eta gauez mugitzen dira. Egunez lo egiten dute. Ez da ona bainatzea hamsterrak zergatik bestela katarroa harrapatzen dute eta hiltzen dira.